Kaixo lagunok, zuekin berriro ere Marimaistra Euskaldun Zabarron kezkak eta zalantzak argitzeko prest. Badakizuek nirekin kontaktuan jartzeko 3 modu dituzuela, WhatsApp, Twitter eta emailez. Eta orain, erantzungailu automatikoan ere utz ditzakezue zuen mezuak. Ai, ederrok, ez dakizuek ze kezkatuta nagoen azkenaldi honetan. Oso mezu arraroak iristen ari zaizkit eskola ikastetxe eta ikastoletatik. Baina ez dakiz gertatzen dan. Entzun, zer iritsi zaidan WhatsAppera. Marimaistra, ez dut ulertzen ergatiboa eta erlatiboaren arteko desberdintasuna. Zer da dintzondoa? Ezke ez dakit. Aditzetan nor nori eta nork nahazten ditut. Ez dakit ondo nola desberdindu ergatiboan ka jarri ala ez. Baina, zer da hau? Begiak odoletan dauzkat. Baina, ze kezka klase da hau? Gramatikarekin kezkatu egizaudete, neskamutiok. Gure aiton amonek ez ekiten gramatikaz, ezer, eta ederki hitz egiten zuten euskarara. Tira. Lagunok, badakit zalantzak dituzuena, baina ezin dizkizuet erantzun. Izan ere, oso denbora laburra daukagu gure saioan, baina badut irten bidea. Arau edo erritual txikitxo bat daukaz zuentzat. Bai, entzun eta adi. Hartu eskumako eskua. Edo ezkerrekoa, berdin dio. Ta poliki, altxatu. Eta esan nirekin batera hitz magiko hauek. Irakasle, ez dut ulertzen, azaldu mesedez. Ikusiko duzue, irakasleek eskertuko dute, eta zuen zalantza guztiak usatu, bai ederrok, esango didazue. Ara, berdin dio ergatiboa, transitiboa, datiboa, ez badakizue zer den. Kontua euskaraz egitea da. Euskararik onena hitz egiten dena delako. Bai, lagunok. Eta euskararen ergatibotasunak bidean lagun diezagula. Agur ederrok.